telefonoaren bestaldean garazi Martin Naudiarra daukagu. Bera une honetan koronavirusaren kontu guztiak Kopenhagen harrapatu du. Bertako unibertsitatean baitago ikertzaile laguntzaile gisa. Kaixo Garazi, ze moduz? Kaixo Xabi, arratsaldeon. Ondo. Ondo? Bai, bueno, koronavirusaren kontuak mundu osoa harrapatu du, baina Kopenhagen ezberdina da, ez? Osa, ez zaite inoiz, momentuz ez zaite konfinamenduan egon, baina, neurri batzuk bai hartu dira, ez? Zenda egoera bertan edo. Bai, martxoaren 11 ingurutik, hemengo mugak hitz egin zituzten, eta baita hori langile publiko guztiak etxera bidale gintuzten. Bai, eta enpresa asko telelanera, etxetik lan egitera behartu edo, ez? Ez dugu Espainian bezala edo Euskal Herrian konfinamendu zorrotzik izan, hau da, beti izan dugu aukera paseoan irtetzeko, erosketak eta dena egiteko, eta orain gutxi arte, pare bat aste arte, denak, esan herrialde oso egonda etxetik lan egiten. Baita gure, gu unibertsitatea oraindik itxita jarraitzen du, baina bai albidetik gutela, ikerkuntzan aritzen garen hori, laborategiak ireki dituzte, eta pertsona oso gutxi egon gaitezke aldi barean lanean, baina gitzinez albideratzen du ikerketak aurrera jarraitzea. Eta kalera heltzen zaitezkete, jarduera publikoak mugatu egin dira, nola da eguneroko bizitza, zertan aldatu da? Egia da ni ez naizela zentroan bizi, orduan ez dakit ere zentroan nola dabil, baina bai denda guztiak hitz egin dituztela, bai irekita jarraitzen dutena, bai supermerkatu eta jatekoak, baina hori, jendea irten daiteke kalera, paseo bat ematera esango nuke, baina ezin parketara guzkia hartzera, ondartzetara, asko murriztu egin dute, jendea pilatzen hasia zelako bertan. Bai, hasi direla ere hori isunak jartzen, baina, distantzia mantendu eta horrela, eguneroko bizitza normal bat egitea bermatzen duela. Aipatu dugu, unibertsitatean lan egiten duzula, bertara joan zinen nolabait ikerketa batean aritzeko, zertan labur azalduta edo ez, edo apur bat jendorentzat azalduta, zertan datza egiten zabiltzaten ikerketa, nola azalduko zenuke? Ni parte hartzen nahi zen ikerketa, Europar Batasuna finantzaturikoa da, eta 6 Europako herrialde ezberdinek parte hartzen dute. Bai, eta unibertsitate ezberdinek eta enpresa ezberdinek. Gure helburua bada janari industriari laguntzea edo elikagai osasuntsuagoak edo eraikitzen. Eta horretarako bai oioen zein izokinaren esteetan bizi diren mikroorganismoak ikertzen ditugu eta nola hasi ditzazkegun onuragarriak diren mikroorganismo horiek animali horien osasuna eta kalitatea handitzeko. Eta horretan nola dago ikerketa, ez dakite bukatzen zabiltzaten edo zu printzipioz ere lastre itzultzeko asmoa daukazu, ez? Nire lana batez ere laborategiko lana da, etortzen zaizkigun edo euskagun lagin guztien prozesamendua egiten dut. Egia da, COVID-aren asunto guzti honekin 2 hilabetez edo atzeratu zaigula lana, orduan printzipioz nire egonaldia hemen ere pizka bat luzatu egin daiteke. Izan ere, urte beterako egongo naiz hemen. Eta, aipatu egin duzu, ez? Nolabait ikerketa edo, ez, elikadura industriari, elikagai osasuntsuagoak edo ematean datzala. Zu berez, ere beste esparru batzuetan aritutakoa zara, aditua zara adibidez Saguzarren, ez, Saguzarretan, berez, orain ere koronavirusaren kontu guztia, ez, ulertuta, ez, edo esaten denez, nolabait txinako elikagai merkatu batean sortutako virus badela eta nolabait ez, transmisioa Saguzar, ez? Baten Saguzarraren figura hor ez, egonda presente. Zu honetan irakurri duzu, ez?
Pasea aipatu daiteke horren inguruan ez, eta nolabait gaixotasunaren sorrera horren inguruan. Zer aipatu egiten da nolabait horren, alako merkatuetan horren beste animali ezberdin egoteak ez, nolabait alako virusak sortzeko eta gizakitara pasatzeko aukerak handitu egiten dituela. Bai, lehendabizi izatea, saguzarrek ez direla inoiz izan gizakion lagunak, ez oso izaki ez ezaguna ditugu, eta horrek ere sortzen, beldurra eta jangitasuna sortzen duela. Eta horrek ere eragiten du, oraingo kasu honetan, informazio asko nahasia eta askotan egia ez izatea. Bai ikusi egin dela, ikertzen ari dela, saguzarrak nolabaiteko eragina izan duela pandemia honen sorreran, baina ez du inondik inora ere ez zuzeneko kontakturik izan, hau da, saguzar batek ez du zuzenean transmititu koronavirusa gizaki bati. Saguzar askok koronavirus mota ezberdinekin bizirauten dute, eta virus horren aintzindari bat saguzar batean topatu izan da. Baina topatu izan baita beste ugaztun batzuetan ere, hau da, ez da saguzarra bakarrik izan honen eragilea esango genuke. Orduan gehiago da saguzarrarekiko dagoen uste edo mesfidantza hori ez, benetakoa baino. Beste animali batzuk ere infekzioak edo transmisioak egiten dituztelako. Bai, adibidez, deno dakigu katuek amorrua transmititu dezaketela koska eginez, eta inori ez okurritu katuei ezakit, beraien errua izatea norbaitek amorra hartzen duenan, baina saguzarrei adibidez bai, kasu honetan pandemiaren eragitea, eta hori ez da bat ere egia. Oso ondo, gauza ezberdina guztiagoek aipatuta, agurtu egingo gara, eskerrik asko, galderei erantzuteagatik, eta animo bertako lanarekin. Mila esker.